Gaztarako mugimendu globalak Eusko Jaurlaritzaren bertsioa gezurtatu du eta larunbatean Bilbon eginiko protestan ertzaintzarenganako erasorik ez zela izan baieztatu du taldeak. Mobilizazio hartan, KAF enpresa beasaindarraren jarrera salatu nahi izan zuten, Israel-Palestinan egiten ari den genozidioan konplize dela plazaratu zutelarik, besteak beste, Jerusalem eta hainbat asentamendu lotuko dituen tranbiaren proiektua dela eta. Ertzaintzari erasorik ez, baina poliziak indarkeriaz jokatu zuela salatu dute. Bestalde, iparraldea Palestinarekin taldeak mobilizaziorako deialdia luzatu du abenduaren 20an Baionan, indarrean den bake akordioa hipokrita, imperialista eta kolonizatzailea dela salatzeko haien hitzetan. ELA eta LAB sindikatuek greba orokorrerako deialdia egin dute datorren urteko martxoaren 17rako Hego Euskal Herrian gutxieneko soldata propioa aldarrikatzeko. Egun negoziazioa blokeatuta dagoela eta egoera hori hausteko intentzioarekin antolatu dute protesta. Hala, Confebask eta Zen patronalak negoziatzera behartu nahi dituzte 1.500 euroko gutxieneko soldata lortu ahal izateko. Garbine Araburu, Labeko koordinatzaile orokorrak eta Mitxel Lakuntza, ELAko idazkari nagusiak eman dute lanuzte honen berri, sindikatuek bultzaturiko herri ekimen legegileak baztertu izanagatik. Esteilaz, Hiru eta Etxaldek ere ELA eta LABen greba orokorrerako deialdia babestu dute. Aita Mariontziak ostiralean Mediterraneo itsasoan erreskataturiko 56 pertsonetatik 53 lehorreratu ditu Italiako Brindisi hiriko portuan, 3 egun nabigatzen igaro ostean. Astelehen goiz honetako lehen orduan egin dute lehorreratzea. 53 pertsona horietatik 16 adin txikikoak dira eta beste 17 emakumeak eta Afrika mendebaldeko herrialdeak dituzte jatorri. Ostiralean erreskatatu zituzten beste 3 pertsona, 2 hilabeteko haur bat tarteko, Italiako kostazailen esku utzi zituzten, egun horretan bertan, haurtxoak desnutrizioa eta deshidratazioa pairatzen zebilelako. Gabon guztioi eta ongi etorri abenduaren 15ko albistegira. Gehiegikeria polizialaren testuinguruan auzitan zen Xuar Pazosen kasua, baina Tolosako instrukzio auzitegiak berriz artxibatu du. Biktimaren abokatu Aiert Larrartek jakinarazi digu helegitea jarri dutela auzia iker dezatela eskatzeko. Orain Tolosako epaitegiak ebatzi behar du eta beharrezkero berriro auzitegi probintzialera joko dute. Tolosako epaitegiak bigarrengoz artxibatu du Xuarren eta Eiderren kasua. Ondorioz abokatuak helegita jarri du beste behin. Autoak labur bilduz esaten duna da, ertzaina iristen denean istilu batzuk zeudela, istilu horiek apaltzeko material antidisturbiosa materiala erabili zutela eta ez dakiela Eiderri zerk eragin zion zauria eta Xuarri begian zauria errebotez emandako foam materialak eragin ziola. Biktimen sendiek eta abokatuak uste dute ez zegoela istilurik ertzaintza iritsi zen arte. Hau egin inkomoda bada, baina inorrek ez daki Euskal Herrian gazteak eta gazteak ez direnek ere ertzainarekin eta ertzainaren modeloarekin arazo bat dutela. Hori ezin du inorek eragarri, ez daki inorrek, uste dugu baietz. Behin istiluak hasten direnean eta ertzaina sartzen denean eskuduekin eta armakin eta peloteroekin eta eskopetekin eta pistolekin, zeni eskatu bertzaio ardura handigoa. Festetan dauden gaztei, Tolosan goizeko 4 ilauterietan dauden gaztei, edo entrenatuta, armatuta doazen funtzionario publiko. Epaileak kontsideratu du ertzaintzak bere betebeharrak eta egin beharrak betetzen zituen bitartean gertatutako zauriak direla. Orduan nola da posible bi zauritu egotea? Edo materiala ez egokia, edo ez dezute egoki erabili? Kontua da epaitegiak ez ziela ertzaintzaren bertsioa eztabaidatzen ere utzi. Hainbat froga proposatu dituzte, baina ez dizkiete onartu. Eman dizkigu epaileari irudi batzuk kalean jendeak mobilakin grabatutakoak, nun ikusten den ertzainak pelotazoak goruntz botatzen. Hau galera zita dago. Zergatik ez dute begiratu ere egin kamera hori. Kasu honetan, ertzainaren iharduerari buruzko prozeduretan ez gea inoiz iristen epaiketa publiko horietara. Lehenago artxibatu egiten dira. Nik ulertzen dut polizialki beldurra eukitzea.
Gauzak horrela erreforma elegitea ezarri dute. Orain Tolosako epaitegiak ebatzi behar du eta beharrezkero berriro auzitegi probintzialera joko dute. Ehunka lagunek justizia eta erantzukizuna eskatu dute pasaberri den larunbatean Kerman Billate oroitzeko egindako elkarretaratzean. Otsailean hiltzen gaztea mitikako diskotekako atezainak ustez emandako kolpe baten ondorioz. 100 pertsona bildu dira larunbat honetan Gasteizen justizia Kermanentzat herri plataformak deitutako elkarretaratzean. Otsailean mitika diskotekako atezainak ustez Kerman Billateri emandako kolpe baten ondorioz hil zen gaztea. Segurtasun langileak 9 hilabete eman ditu kartzelan eta orain Arabako probintzia auzitegiak aske uztea erabaki du. Horren aurrean Billateren familiak justizia eskatu du. Eta bertso, aurresku eta minutu bateko isiltasunarekin oroitu dute Kerman. Izan ere, azaldu dutenez, Kermanen heriotza ezen istripu bat izan. Ohartarazi dute atezainak Billate eraso aurretik, dantzalekuaren kanpoaldean dauden kamerek grabatutako irudiek eraso antolatua izan zela frogatzen dutela. Era berean argi utzi dute hasiera batean epaileak gertatutakoa hilketa gisa kalifikatu zuela. Gauzak horrela azpimarratu dute justizia egiteko ardura dutenek hiltzailea libre utzi dutela. Kerman Billateren senideek elkarretaratzeak 3 helburu argi dituela azaldu dute. Gaztearekiko sentitzen duten maitasuna eta errespetua adieraztea, haren heriotzari buruzko egia zabaltzea eta Arabako auzitegiak hartutako erabakiaren larritasuna salatzea. Astearte honetan hasiko da Donostian zestoako 6 emakumeren aurkako epaiketa. Haietako baten bikotekideoiak 2018an jarri zien salaketa integritate moralaren aurkako delituaren argudiopean. Mugimendu feministarentzat ordea, elkartasun feministagatik epaituko dituzte. Duela 7 urte gertatutako zenbait ekintzen harira, gizon batek bere bikotekideoia eta haura babestu zuten 5 lagun eramango ditu astearte honetan Donostiako epaitegietara. 6 kideei ustezko derrigortze eta integritate moralaren aurkako delituengatik salatu zituen gizonak. Orain, auziaren ordua iritsi da, eta akusazioak zein fiskaltzak 4 eta 5 urte arteko espetxe zigorrak eskatu dituzte emakumea eta bere 5 lagunentzat. Pasaden igandean, zestoa 100 pertsonen elkargune bihurtu zen. 30 eragile baino gehiagok eta berturatu ziren lagunek babesa adierazi zieten elkartasun feministagatik epaituko dituzten bizilagunei. Zestoako mugimendu feministak salatu zuen auzian indarkeria matxistaren biktima jartzen dela zalantzan, erasotzailea herriko kaleetan inpunitate osoz bizi den bitartean. Asko dira, beldurragatik, sistema judizialarekiko mesfidantzagatik, edo beste hainbat arrazoiengandik erasotzailearen kontra salaketarik jartzen ez duten emakumeak. Eta horrela izan da kasu honetan ere. Ez da harritzekoa. Nola izan genezake konfiantza akusatuen aulkian indarkeria matxistaren biktima eta ez erasotzailea ere eseriko duen sistema judizial batengan? Elkartasuna adierazteagatik 6 herrikidek egoera jasanezinak bizi behar izan duten bitartean, herrian normaltasunez eta impunitate osoz ibili da erasotzailea urte hauetan guztietan. Epaiketa asteartean hasiko da, eta kideei elkartasuna adierazteko Donostiako epaitegien aurrean kontzentratzeko deia egin dute. Asteartean, asteazkenean eta ostegunean goizeko 9:00 aurrera egingo dituzte elkarretaratzeak. Eraso horieri elkartasun handiagoarekin erantzun behar zaiela aldarrikatzeko. Kafek Israelekin dituen harreman komertzialak salatzeko protesta egin dute pasaden larunbatean Bilboko plaza biribilean. Palestina pairatzen ari den genozidioaren konplize izatea leporatu dio Euskal Herriko Gazarako Mugimendu Globala plataformak. Kafeek Israelekin dituen harremanek protesta eragin dute Bilbon. Abenduaren 13an, larunbata, elkarretaratzea egin zuten Bilboko plaza biribilean kafe enpresak eta Eusko Jaurlaritzak Israelekin dituzten harreman komertzialak salatzeko. Mobilizazioa Euskal Herriko Global Movement to Gaza plataformak deitu zuen. Ez da kafeen aurkako lehen protesta. Izan ere, aurrez ere antzeko mobilizazioak egin dituzte Beasainen eta Zornotzan. 12 aldera, ia 200 pertsona bildu ziren Israelen aurkako boikota aldarrikatzeko.
Protesta tranbiaren ibilbidean eserita egin zuten eta ondoren ertzaintzak identifikazioak, karga polizialak eta atxiloketa bat burutu zituen. Atxilotutako pertsona igande honetan askatu dute. Segurtasun indarrek jakinarazi dutenez, 4 ertzain zauritu dituzte gertakarietan. Mobilizazioetan parte hartu zutenek CAF enpresa beasaindarrari Palestinan gertatzen ari den indarkeriarekin konplize izatea leporatu zioten. Jerusalem eta Palestinar lurralde okupatuetako kolono finkapenak lotuko dituen tren sarearen eraikuntzan parte hartzagatik, baita Tel Aviveko metroaren proiektuan esku hartzagatik ere. Halaber, salatu zuten Nazio Batuen erakundeak okupazio ilegalean parte hartzen duten enpresen zerrendan sartu duela CAF. Bestalde, protestan parte hartu zutenek adierazitakoen arabera, ertzaintzaren esku hartzea neurrigabea izan zen, karga polizialak eta identifikazio bortitzak egin baitzituzten. Ertzaintzak bere aldetik azaldu du protestan parte hartu zuten zenbait pertsonak haien aurka egin ostean zauritu zirela poliziak. Gazarako mugimendu globala Euskal Herriak ordea adierazpen horiek ukatu ditu eta hedabideetan zabaldutako informazioa protestaren kriminalizaziotzat jo du. Lourdes Iriondo mugikari eman dio Gipuzkoako Foru Aldundiak aurtengo urrezko domina. Artistak euskal kulturgintzari eginiko ekarpena saritu nahi izan dute. Lourdes Iriondo mugikak jaso du Gipuzkoako urrezko domina euskal kulturgintzari egindako ekarpen ausart eta aitzindariagatik. Bete-beteko ekitaldi hunkigarriaz gozatu dute Gipuzkoako Foru Aldundira gerturatu diren senide, lagun eta herri ordezkariek. Euskal kantagintzan egindako ekarpenagatik dute gogoan askok, baina lorratz handia utzi zuen haur literaturan zein antzerkigintzan ere. Eta hala, osagai horiek guztiek osatu dute ekitaldia. Ez dira falta izan kantua, Borobil Teatroko ikasleen antzerkia eta artista urnietarrari eskainetako hitz ederrak. Ez zuen sekula arrakastaren erreza bilatu, ez da izarraren distira utzala ere. Bere bidea barrutik eraikitakoa izan zen, koherentziatik, konbikziotik eta hizkuntzarekiko konpromiso sakonetik. Lourdesek utzi zuen ondare bikaina da. Garai zail hartako Euskal Herrian hartu baino gehiago eman zuen Urnietako Torreako dama, emakume argia zan oso, ondo ezia, ausarta, nortasun handikoa, dotorea, gozoa, eta aldian behin baita garratza ere. Eider Mendoza Gipuzkoako aldun nagusiak nabarmendu du Iriondok edukizuela frankismo garaian euskal kantagintza berritzeko indarra eta talentua, eta herria eta hizkuntza ernarazi zituela. Frankismoaren zapalkuntza eta askatasun faltaren basamortuan, kantari eta artista talde errepika ezin batek euskal kantagintza berritzeko indarra eta talentua eduki zuen. Eta horrekin batera, gizartea bera eraldatu zuen euskal kulturaren eta hizkuntzaren susperraldia eraginez. Herria eta hizkuntza ernarazi zituen. Ainara Ortega, Angel Unzuri, Mikel Azpiroz eta Juana Nurriz arduratu dira musikaz, eta euskaldunon bihotzetan hiltzatuta dauden hainbat kantu interpretatu dituzte. Alaia Martinek kantatu bezala, Sormen Putzu Esmeralda eskaini zigun magia hutsezko izaki honek gugan segidu urte hauetan guztietan. Eta etorkizunean ere, hala segitu bezala. Gaurkoan, Gipuzkoako aktualitateari eutxiko diogu platoan, euskara, azpiegiturak, aurrekontuak edota beste hainbat gai landuko ditugu, eta horretarako Amekako platora gonbidatu dugu Eider Mendoza, Gipuzkoako diputatu nagusia. Arratsaldeon, mila esker gonbidapena onartu izanagatik. Eskerrik asko zeuei. 2026 horri begira, pasaden astean itxizineten datorren urteko aurrekontuetarako akordiora, elkarrekin alduguren babesa lortu duzue, nolako izan da aurrekontu horien negoziazio prozesua eta nola baloratuko zenituzke emaitzak? Guk negoziaketa prozesuak ni daukadan esperientzian oinarritua, nik herrigintzan edo herri politiketan urte batzuk badara matzat eta zorionez gauzak ere aldatzen ari dira zentzu horretan. Aurrekontu prozesu bat martxan jartzen denean, kasu honetan erakundea gurea Gipuzkoako Foru Aldundia bere proiektua lantzen du etxe barruan eta gero aurkezten du proiektua kasu honetan Gipuzkoako Batzar Nagusietan.
honen berri ematen du ofizialki batzar nagusietan, eta gero taldeek aurkezten dituzte beraien ekarpenak, eta orain arte, logika politikoa izatezan, behin beraien ekarpenak aurkeztuta eta ezagututa hasten zela negoziazio prozesua. Guk hori guztia aldatu egin dugu, negoziaketa prozesua askoz ere lehenago hasten da, eta hortaz, negoziaketa prozesua hasi dugu oposizioko talde politiko guztiekin, aldi berean ere, gobernuari eusten dioten bi alderdi politikoekin ere, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialista, eta guztiekin hasi dugu jakinda ere aurreko urteetan negoziaketa hori nola izan den. Guk erakunde bezala, aldundi bezala beti esaten dugu, eduki ditzakegula gabezia handia, baina bat ez dela gardentasun faltarena, alegia prozesua hasi dugu talde politiko guztiekin aldi berean eta ritmo bera jarraitu dugu, eta honetan nabarmen hasieratik Elkarrekin Podemosek adierazi zuen beste taldek bezala borondatea, baina aldi berean lehenengo momentutik zehaztasun handiko proposamena egin zuen. Talde politiko guztiek zekiten zeintzen joko araua, eta guk ere alaxe adierazi genuen, abiadura jarri zioten, adostasunetarako egingarria zen prozesu bat edo ekarpenak egin zituzten, eta hortaz oso azkar lortu dugu Elkarrekin Podemosekin adostasuna aurrekontu hauen bueltan. Horre eduki ditugu ere, aldi berean, beste bi alderdi politiko, beraien baldintzak zituztenak, ez? Alde batetik Alderdi Popularra, prozesu hau hasi zuenean adierazi zigun bazeukala borondatea adostasunetara iristeko, baina aldi berean ejekutiba mailan, herriaren mailan, Javier de Andresek adierazi zuen ez zegoela inolako aukerarik, baina gu behintzat bai ikusi deguna da proposamenak egiteko garaia, ekarpenak egin dituztela, saiakera hori behintzat egin dute, bazekiten Podemosek aurre hartuta zeukala eta bazeukaten mugimenduran bat egiterik eta ez dute egin, baina prozesua ondo eraman da haiekin. Eta gero, EH Bildu ere bazegoen, EH Bildurekin ere negoziaketa prozesua egin dugu noski, EH Bilduk Alderdi Popularrak bezalaxe bazekien zeintzen erritmoa eramaten ari ginena Elkarrekin Podemosekin, eta aukera baliatu nahi bazuten, bazeukaten proposamenak azkertzeko aukera, ez dute aukera hori ere baliatu, eta tamalez hori horrela izan da. Guk ikusi deguna da, orain arte, aurrekontu prozesuetan eta bestelako prozesu importanteetan, adibidez fiskalitatearen alorrean, guk aukera izan dugu bai Elkarrekin Podemosekin eta baita ere Alderdi Popularrarekin adostasuna erdiesteko, eta lortu ditugu adostasunak bai ezkerrarekin da baita eskubiarekin ere, horrek zentralidade handia eman dio Foru Aldundiari, Gipuzkoako Foru Aldundiari, eta tamalez EH Bildurekin ez da posible izan borondaterik eduki ez dutelako, eta nik tamalez aipatzen dut, izan ere erakunde bezala askotan esaten degulako akordioak onak direla, akordioak onak direnean, noski edukiaren gatik, alde batetik ikuspegia zabaldu egiten delako, ez? Erronkak zeintzuk diren edo ekarpenak zeintzuk izan daitezken ikuspegi horretan edo sartzen ditugulako ekuazioan beste alderdi politiko batzuen ikuspegia, eta aldi berean ere herritarrei adierazten diegulako desberdintasunak alde batera usteko gaitasuna eta adostasunetara iristeko gaitasuna. Aktualitateko beste hainbat gai utziko dugu orain, hasteko azpiegituren inguruan galdetu nahi nizuke, esanguratsuenetakoa da abiadura handiko trena eta Euskal Autonomia Erkidegotik izango lituzken lotune aukerak, azken garaietan Ezkio itsasoko lotunea, Gasteizkoa, aukera horiek mahai gainean izan dira, eta zuk beti defendatu izan duzu Ezkio itsasoko lotune hori zergatik. Nik Ezkio itsasoko lotunea defenditu izan dut, hasieratik hori horrela ikusi izan, bere koherentzia guztia daukalako, eta bai alde batekin zein bestearekin lotura oso ona ematen duelako, eta defendatu izan dut horrela, lehiakortasunaren ikuspegitik, bai denboratan eta baita ere herriaren bertebrazioaren ikuspegikin eta loturekin askoz ere koherenteagoa dalako hori horrela egitea. Eta defendatu izan dut, Gipuzkoako Foru Aldundiko erakunde arduradun gisa, baina Euskal gure herrian, bai Nafarroan eta baita ere Euskal Autonomia Erkidegoan ere hori izan da beti lehenetsi den lotunea. Honek, azpiegitura honek sekulako atzerapena dauka, eta askotan
zentratzen dira honen inguruan egon daitezken xestren inguruan, ez, nun izan behar duen lotuneak, edo zergatik hemendik edo zergatik handik, eta nik uste dut hemen azpimarratu beharrekoa dana da, gure herria punta-puntakoa dena, eta punta-puntako azpiegiturak dituena, eta punta-puntan dagoela lehiakortasunaren ikuspegitik, nola horrelako azpiegitura bat, estatuan, Espainiako estatuan hainbat puntutan martxan dagoen, eta gure herrian ez dagoen, gure herriaren hegoaldean ez dagoen. Iparraldean badago abiadura handiko trena, ez behar duen abiadurarekin, baina badago igo gaitezke tren honetara, eta hegoaldean ordea ez dauka sekulako atzerapena, eta atzerapen honek zuzen-zuzenean eragiten dio gure herriaren lehiakortasunari, zuzen-zuzenean eragiten dio gure herriaren vertebrazioari, eta aldi berean ere deskarbonizazio prozesuari beraz kaltetuak gaude, edo kaltetuak gara herri bezala, eta hori da nire kexa nagusia denbora asko da honen inguruan hitz egiten, hor zundaketa lanak egitekoak dira, horretan ere, eduki ditugu gure desberdintasunak, izan ere Eusko Jaurlaritzarekin eta Nafarroako gobernuarekin ere adostu zen Aralar inguratzen egingo zirala eta ez zeharkatzen, eta hor ikusi dugu, gure euskal erakundeok oso gainean egon behar degula, boletinaren gainean egon behar degula, bestela akordio hori ere ez zutelako beteko, hain justu zeharkatzen egingo zituztelako zundaketa horiek. Eta hortaz, berriro diot hemen dago atzerapen bat sekulakoa, eta gainera eskatzen duena etengabe horren gainean egotea erakundeon aldetik ondo egitea nahi baldin badegu. Etxebizitzare Gipuzkoarren ardura nagusienetako bada, adibidez 2024an alokairua 8,3 igo zen bataz beste aurreko urtearekin alderatuta, 880 euroko alokairua prezioa zen bataz bestekoa kontratu berrietan, zeintzuk izango lirateke Aldunditik planteatuko zenituzketen neurriak edo estrategia etxebizitzako sarbide hori errazteko Gipuzkoarrentzat? Guk etxebizitzaren alorrean esaten dugun elementuetako bada, etxebizitzak eraikitzearena ez dela gure eskumena, baina horrek ez duela inundik inora esan nahi, gure eskumena izateagatik guk honen inguruan ez deguela ere gure ekarpenik egin behar. Eta hor, Gipuzkoako Foru Aldundia bere ekarpena egiten du, eta egiten du batipat fiskalitatearen eskutik. Fiskalitatea da gure tresna importantenetako bat erakundean, eta hori da baliatzen duguna hain justu, gaztei batipat etxebizitzarako sarbidea errazteko. Bai erosketaren ikuspuntutik edo baita ere alokairuaren ikuspuntutik. Guk ikusten duguna da, nabarmen etxebizitzareara sarbidea dela lehentasun nagusia eta kezka nagusia batipat gazteen aldetik. Erronka oso importantea daukagu eta kezka handi bada errealitatea ala dalako, zailtasun handiak daude, eta hortaz guk erakunde bezala egin izan duguna da. Orain arte guk fiskalitatean errenta aitorpena egiten dugunean, etxe bizitzarako kuenta bibienda edo deitzen zaiona, etxe bizitza kontua edo alokairua egiten dugunean edo etxe bizitza bat erosten dugunean, hor desgrabazio fiskalak eukitzen ditugu. Guk errenta aitorpena egiten dugunean, kenkariak dauzkagu, baldin eta alokairu bat ordaintzen balin badegu edo baldin eta etxe bizitza bat ordaintzen ari geran. Horren inguruan, Gipuzkoako Foru Aldundia fiskalitatearen ikuspegitik egiten duen ahalegina, eta ez da Gipuzkoako Foru Aldundiarena, baizik eta Gipuzkoar guztion ahalegina da, urtero bataz beste 180 milioi euroko kenkariak eskaintzen dizkiegu familiei, etxebizitza bat alokatu edo erosten dutenean. Guk erreforma fiskala egin dugu 2025 urtean, erreforma fiskal honetan jakinda ere etxe bizitzarena zela identifikatutako 5 erronka nagusietako bat. Etxe bizitzarena egin deguna da hain justu fiskalitatearen alor honetan sakondu. Alegia tresna hori gehiago zukutu, etxe bizitzarako sarbidea errazteko batipat gazteei. Eta hor, guk orain arte 180 milioi euroko ahalegina egiten balin bagenun, orain 200 milioi eurokoa baino gehiagoa izango da urtean. Eta honekin lortzen deguna da, hain justu,
Gazteen kasuan, bai alokatu edo bai erosi, beren errenta aitorpena asko gestea eta honekin ekarpen handia egiten dugu, baina egiten du ez erakundeak, eta horretan azpimarra jartzen dut behin eta berriro, azkenean Gipuzkoar guztion ardura delako eta Gipuzkoar guztion ahaleginarekin erraztuko dugu eta errazten dugu gazten sarbidea etxe bizitza batera. Hori fiskalitatearen ikuspegitik. Auzitegitan jarraituko dugu kasu honetan euskarari dagokionez eta lanpostu publikoetarako hizkuntza eskakizunei dagokienez ere. Azken urtean Gipuzkoako Aldundiaren hainbat deialditan eskatutako euskara mailaren aurkako epaiak plazaratu dira, Gipuzkoako aterpetxeena kasu, batzuk diskriminatzailea direla argudiatu dira, Aldundiak helegiteak ipini izan ditu. Helegiteak ipintzen jarraituko duzu alako epaiak irteten direnean? Guk lortu deguna Gipuzkoako Foru Aldundian ahalegin askoren ondoren izan da gure erakundean euskeraz lan egitea, gure erakundean euskeraz zerbitzu ematea eta gure egiturak ere aldatu behar izan ditugu, alegia gurea bezalako erakunde batean garai baten egiten zana zen gazteleraz sortu eta gero itzulpen lanak egiten ziren gurean, ez da horrela funtzionatzen gurean, euskeraz lan egiten da eta euskaraz sortzen da eta euskaraz idazten da. Eta hor, aldatu behar izan ditugu gure dinamikak etxeko antolakuntza bera ere, hizkuntza zerbitzua bera ere, zorionez. Eta hor, noski gure prozedurak aurrera eramateko garaian, jendea erakartzerakoan erakundera, noski nahi genuena zen eta nahi deguna da, euskeraz lan egiten jarraitzea eta euskeraz zerbitzu ematen jarraitzea. Eta hori izan da helburu nagusia. Helburua hori izan da gure lan eskaintza publikoak horretara egokitu ditugu. Helburua izanik berdintasuna, helburua, eta ez gaude berdintasun egoera horretan, hori aski ezaguna da. Gertatu dena da guk epaitegien eskutik jaso ditugula sententziak gure erabakien kontrakoak, etengabe eta iritsi da puntu batera nun pareta baten aurrean aurkitzen ginen. Eta nun aurrera jarraitzen baldin bagenuen hori horrela izan da, bi arrisku geneuzkan. Alde batetik prebarikazioa leporatuko zitzaigula, guri erakunde publikoi, guri arduradun politikoi eta baita ere funtzionarioei. Sententzia asko zeudelako zentzu horretan eta ezin genuelako ez ikusiarena egin. Eta bigarren arrisku bat, eta da sententzi berriak iritsiko zirela eta Gipuzkoako Foru Aldundia jakinda 1909 langile dauzkagula eta lanpostu publiko asko zirela mahai gainean zeudenak, horiek blokeatu egingo liratekela eta hortaz guk eskaintzen dugun zerbitzua goiti bera blokeatu egingo litzatekela. Eta halako arriskurik guk ezin dugu inondik inora hartu. Eta hortaz zer egin dugu? Esan duguna da, guk helburuari eutsiko diogu eta helburu horri eusten diogu, izango gera erakunde bat euskalduna, euskeraz lan egiten duena eta zerbitzu publikoa euskeraz eskaintzen duena, baina beste bide batzuk bilatuko ditugu helburu horretara iristeko. Eta beste bideak zeintzu dira egokituko ditugu gure lan eskaintza publikoak sententzia horietan jasotzen den horretara eta epe bat emango diegu aurkezten diren horiei euskeraz ikas dezaten eta euskeraz lan egiteko aukera eduki dezaten eta orduan izango dira langile publiko Gipuzkoako Foru Aldundian. Eta aldi berean pentsatzen duguna da ere, jakinda prozesuak nolakoak izaten diren, seguruenik ere aurkeztuko direnak ere euskaldunak izango direla. Horretara behartu gaituzte, baina guk helburu horriei inondik inora ez diegu muzin egiten edo bizkar ematen. Eta gainera oso penagarria iruditzen zait, aipatzen zaigu euskeraren alde egiten dugun honetan diskriminatzen dugula norbait edo, eta justu kontrakoa da, diskriminatua dagoena eta egon dena urte eta urtetan euskera izan da, eta berdintasuna lortu arren ahalegin handi bat egin dugu, eta ahalegin hori oraindikan ere mantendu beharra dago, eta beraz bide horretatik jarraituko dugu. Trabak eduki baditugu, baina traba horiek saiestuko ditugu, legea betez, baina helburuak ere mantenduz. Gaurkoan hemen utziko dugu elkarrizketa, Eider Mendoza, mila esker Amaikara etorri izanagatik. Eskerrik asko zeuei.
Gaurkoan, Sustrai Berriak taldearen aurre egin abestiarekin emango diogu amaiera albistegiari. Gogoratu, Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izanez gero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte.